Arratsaldeon ikusentzule guztiok, Aizarna Zabaldik, Aizarna Zabalgo Atari Soro pilotalekutik zuzenean gituzue. Gaur bi partida eskaintzeko tangera, promoziokoa eta lehen mailakoa izango ditugu. Lehenek promoziokoa, Sagardo eta Etxeberria, Arruti eta Alberroren aurka. Eta lehen mailan berriz, Aranburu eta Mendiburu, Gomez eta Agirreren aurka. Promozioan esan, Arruti eta Alberrok orain arteko partida guztiak irabazita sailkapenaren buruan ditugula, eta Sagardo eta Etxeberria berriz, puntu batekin azken postu horretan ditugu. Gaur izango dute bigarren puntu hori eta sailkapena estutzeko aukera. Eta lehen mailakoa berriz, aitatuko dugu aita, azken partida eta iristear dagoeneko, baina oraindik falta zizkigun hauetan. Lehenengo postuan ditugu Iturriaga Orbegozo. Gure gorai batin barko goiena. Bigarren postuan Barrokal eta Pere 6 punturekin berdinduta, baina aberesa hobearekin besteak aurretik. Hirugarren postuan Oskoz eta Arrastia 5 punturekin, laugarren Mujika eta Olatz Ruiz de Larramendi 3 punturekin, aurreko astean pauso bat aurrera egin zuten hauek, eta 5garrenean eta 6garrenean puntu banarekin Gomez eta Agirre eta Aranburu, Mendiburu izango ditugu. Gaur elkarren aurkako partida hau garrantzitsua izango dute bigarren puntu hori, eta aurrera begira besteak harrapatzeko intentzio horrekin. Eta hemen txeba ondoan lehen sartu duen, baizela, Iera, Agirre, Zineutxi, horra aurren ikusita. Txaldeon. Bueno, txandeu aurrena promozio mailakoa, aurreneko eta azken postun ditugula gaurko bi protagonista, bi bikote hauek. Ino, batipat Etxeberria, Sagardo eta Etxeberriak garrantzitsua izango dute bigarren puntu lortzea gaur. Azken beroketa lanetan ditugu da. Euria nagusi kanpoan eta barruan ere ditukintxoak azaldu zaizkigut, eta horiek pixkat lehortu eta partiduan zehar ere adi egon berko da. Bai, egia da oso frontoi pilotaleku noblea dela, askotan urtero egia esan honea etortzen ga, gaina urten behin baino gehiotan zorionez, eta oso gustora etortzen ga pilotalekue da, jokatzeko bate aitzekik ez duna normale, baina egia da gaur oso eguraldi txarra daola kanpoan, eta hemen ez uste baitokinen bate badela, eta hor 5 kuadro inguruko arrasto hortan erortzen da, eta gaur antolakuntzak lana tantoro joan barko delako pixko bat, zonalde hori pixkat lehortzen. Eta hoxek, sandeuna bikote hauek azkenenko postun dauden Sagardoi eta bikote gorriak puntu garrantzitsua izango la, 2 puntu lortu ezkeo hor aurrea beira, aurreko postutan daudenak berdinduko leitu ezke, eta orduan garrantzitsua izango du gaur. Kontun hartu behar da, lehenengoa zuzenen sailkatzen dela finalea, horre Arruti eta Alberrok lana hundi egin daukea, jokatutako 4 partiduk irazita, oso sendotasun hundi erakutsi due. Hau 5garren partidu daukea, eta baten faltan, ematen du lehenengo postu hori beraiena izango dela, eta gero, Sagardu eta Etxeberriantzat oso puntu garrantzitsua izango litzeke hau, azkenen puntu batekin daude, Iriarte eta Ernaga 2 puntukin, beraiek patatzeko aukera eukiko lukea, eta gero aberaxakin, eta goaindik gaina beste partidun bate badaukea, baina azteko gaurko puntue irabaztea final erdioitan sartzeko oso garrantzitsua izango da beraientzat, eta hori jakitun nik uste gaur
gogotxu ateako diela kantxara, eta Arrutita Alberro nik uste lasaixio, ez? Azkenen, sailkatuta behintzat zaudela jakiten duzunen, beste margen batekin jokatzen duzu, eta nik uste hori gaur nabarituko dela, ez? Hortxe gaurko protagonistak aurkezpenera, Gorriz, esan bezala Sagardui eta Etxeberria ditugu, eta Urdinez berriz, Arruti eta Alberro. Epaile lanetan Jon Uria, ea txapak zer dion. Urdin, sakea Arrutik eta partidari berak emango dio hasiera. Hemen ikusko gu ez, gaur sakeke zer esan eman dezake azkenen, pilotalekunik noblea da, baina Alize bera bereziki sakatzaile osona da indarra, hundikin sakatzen duen pilotari da indarrekin ibiltzen duen pilota, eta hor erresto Madunisek ematen zailtasun gehiuki dezakela, baina Arruti berak ere ikusi du aurreko partidutan, asmatzen duenen eta abiadurakin sakatzen duen oso sake honak egiten ditula, eta gaur hori ere gakotako bat izan diteke. Hortxe Intzarrutik sakea bolleaz. Erantzutera joan da Alize, baina ez du eskuan ondo sartu eta bat eta utxekoa Urdinen alde. Nik uste ez dela autu txarra izan ez, oso baztertuta zijoan pilota hori, hainitzen zate txarra izango zen, eta hor autu hono zen boleaz sake hortan laguntzea, baina ez du eskun behar bezala sartu. Bigarren sakea Intzak, gurutzatua, erten da jaso Hainitzek, Dunisek, atzera. Atzera Dunisek eta erantzun Hainitzek, indartxu. Arize sartukoa, atzera honek ere. Azkitik eman daikoa, Dunisek ongi baztartu egingo zaio Hainitzek eraman. Arrutik txokoan utzi, atzera Alizek eta Dunisek erantzun. Bintze hartukoa, Alizek aukera eta bera jontzaio. Hasieran, bi utxe egitea Alizen eskutik ez, balitek ere tako deixentekin, badakite eskutatik txuxamarri bili dela azken denboraldi honetan, eta balitek tako deixentekin egotea, eta pilota eskun sartzeko tako askokin balin bat zaude sentsazioa ez aberdin izaten ez, eta hor pixkat alde iteko sentsazio hori izatea, hasi bestik ez gain, baina aurreneko bitan ala ematen doez, eskun ezin sartuz ibili dela pixko bat. Hortxe erantzunak gora, joan zaio Hainitzeri. Ematea joan da ez, aurrekotan baino, eramatea baino askatzea, eta oengoan ikuste gora alde indiola. Erantzun. Hiru eta utxekoa Urdinen alde, Intzaren beste sake bat. Sakea, baztartuta dijoa, ez da ederra baino, iritsi da, usto ozta. Alizek ez, Arrutik hor txokorako bidan jarri du eta txapara jontzaia Alizari. Zen sake hori eramatea, oso sake hona zen eta ozta eraman du, baina gainen izan da. Eta berriz hor txen, nik uste duda gaixokin da bilela Alize. Pilotan zinarriz bezala, edo igual pixkoat presaka sartzen diore golpea ez. Nik azken honetan. Azkar xamar. Lau eta utxekoa, Intzaren beste sake bat. Hainitzek erantzun, ezkerrez sartukoa zabaldu, gehiegi zabaldu du Intzak pelota hori, zabaleko arrastoa. Askoatik pasa du, oso ondo moldatzea jokaldi hortan Intzak, baina goengotan oso goitik hartu duen postura hortan. Kanpora juntzaio. Oso egiten duen jokaldi da, behin baino goiotan gaina txapelketan ikusi du ez, tanto errak egiten jokaldi horrekin, baina egia da postura aldetik ikuste goi xamarren hartu dola eta gainera gaina kantxa erdintzeola ez, eta orduan, ez dola behar bezala neurtu goengoan. Kantxanen erditik Alizek sakea luze bazartuta eta goengontan eman da zijoan sake hori. Hor dauke arrisko hundina ez, gaina irutik sakatuta eta sake mota horrekin, da indar horrekin, baina hundia inditeke, gaina azpiazpitik atera do ez, eta indarra hundikin zijoan
sake hori. Ikusiko dut Dunixe nola moldatzen den, egia da ezkerrakin oso ongi moldatzen den pilotari dela, baino sake hoike eramaten zailtasunek izan ditzake gaurkoan. Bigarren tantoa gorrientzako, beste sake batera Alize. Sake indartsu hau ere, hementxe Dunixek, erantzun, Alizek aukera, atzera, ezkerrez, atera Dunixek. Zabalera nahita, arrotik erantzun, beste aukera bat Alizek, eraso handabilago, eta orain bai, ezin. Ba, ikusten da tantontan ez, Alize sartzen denen beste abiadura batekin ematen diola pilotari, azkenen indarreko pilotari edelako, eta guaina ikusi da ez, oso ongi moitu duela pilota, eta bueno, hori igual eramateko modukoa zen ez, Dunixe igual ongi jartzen den pilotari da, baina pixka gaina etorri zaio, baina bueno, konfiantzakin pixkate eragiten badio, nik uste normalen oike eramaten abile dela. Handikan partido nasera, pelotardekoa jarri egin behar ezuten da, eta pelotakada gutxi izan dira guain arte, eta beste tantoa jokoan, Alizek atzera, Dunixek bikain erantzun zeratuz, eta orain bera jontzaio hainitzeri erdi-erdiko pelota hori. Bainako gozakaitzez, ikusten diela pilotarik jarri zaiko bale bezala, edo bueno, pixkoat urduritasun hortan ez, oindik partidun sartu gabe beharko luke igual tanto txoba pilotakada geixio jota ez, azkenen pilotakada gutxiko tantoak izan die, oso azkarrindako tantoak, eta nik maten do pixkoa berotu gabe hasi diela ez. Hortxe bosgarren tantoa urdinentzako, 5 eta 3 markagailuan, sake hau. Erantzun hainitzek, Dunixek, atzera erdi Alizek bazartu, baina eskubiz erantzun dio, arro. Intza sartukoa, boleaz Alizek, intzak zabalera, ez du ondo, eskun ez zaiga ondo sartu baina uste. Bai, baina arretutan haure eskun esaten ega ez, ematen donez eskun sartzeko zailtasunekin dabiltzela, baina pilota aldatzeko autuik ez, bieke Alize bere ikusi du pilota honekin eskun, bueno, gero bai eman dio abiadurakin, baina hasieran neko zakaitz, ala ere, pilota berdinekin zeitzeko autue egin daukea. Sake Alizek berrize erditik, asko atzeratuz, Dunixek erantzun, ozta, aukera, dejada, egintzak erantzun, beste aukera bat, ez, hor txokoan uztea jundala uste, dejada ezkerrez Alize, baina bera ontzaia. Bai, presaka pixkoat ez, ikusi da aurreko tantotan Alizeko boitzen dunen pilota mine iten dula abiadurakin bakarrik ez, osongi atzeatzen du pilota, eta hor ja mine iten naizela, eta hor bukatzea joan denoitan, azkar bukatu nahien, orduan nahi dela utxegite geixo pilatzen. 6 eta 4koa, intza sakera boleaz erantzun Alizek, eizki jodu baino garruan izan da, Dunixek ekarri, ez. Ikusi marko du igual baliteke, ez zai uritu hor pelotak eta aukeratzen ibili ganen, eta baino baliteke igual ez eta sun pixko ateotea lurren, eta horrekin igual pixkate 0 soxiotea lau pilotarik, ero, bueno, lehen maiako partidun errexago jarriko diu ala den, baina bai, harritxutan hau pixkoat ez, hasiera honetan normalen oso sendoak dien lau pilotari dielako, azkenen pilota asko eramaten duen pilotarik, eta nahiko gozakaitz ikusten di hor pilotara ezin jarriz bezala. Erantzun Dunixek sake horri, hainitz sartukoa, atzera, Zartu Alizek, erantzun Dunixek, bai ozta iritsi da, beste dejada bat egiten junda hor, baino hor gustu ailautako pelota hortan boteak ez du berbezela egiten askotan, eta guainen ikusten hor. Hortxe da ez, azkenen noiz esan duna, bukatzaioa nahi duen hortan, baino pilota aukeratzen ez, azkenen pilota batzuk egokio alde beti esaten duna erasorako, eta beste batzuk hortxe erortitako pilota dejadaiteko etzen hain erreixa ez, azkenen behar bezala jarrita etzeolako, eta hor ez du asmatu. Sake motza atea du, baina barron ona izan da,
jokuan dugu beste tanto bat, erantzun Intzak pilotakada zail horri, atzetik Dunisek, beste pilotakada zail bat, Dunisek ekarri, ezkerrez ongi, aukera Initzek, Intzak bazartu. Eta Intza berare bai, ez dakit horre, bai, ez di pilotara ongi jartzen nahi ez, gainea etortzen zaion sentsazioa da era bat. Eta ez nuke esango bereziki pilota bizi edenik ez, azkenen jartzen baza denboa ematen duen pilota delako badaude saskin, ba hoi baino bizigo eta gehixoateako zaizkiona gorputzea, baino pilota honen aldeko autu egin du eta egia da, inkomodo xamar da bitzela jartzeko momentun denake. Erasoak ore, askotan gaina etorri eta beste aukerak. Bai, eta harrigarri hori da ez, lau pilotarik autu bera itea, tantoz tanto. Pelota bai, bakarrakin. Bazartu Alizek, Dunisek ekarri, beste aukera bat Alizek, bin artea Intzak ekarri, Zabaletik Alizek, bildu, atzera Alizek, Dunisek, bazartuta baina eskubiz erantzun dio, azpitik eman eta Dunisek erantzun ondo, atzera Ainitzek. Zabalea juntzaio Dunisei, dejada Zabalea, bai, guain bai. Guain bai, songi ez usten harrapatu do ez, nik uste Intzak etzula olakoik espero, horre mozteko zain gelditu da pixkoat txokoko bide hartuta oso atzen zeon, eta hor bai, Zabaletik Zabalea bikaine, alizen dejada. Hortxe zazpina markagailuan, aurreneko berdinketa. Gaur izerdi aldi gehiago, atako due, hemen Maitek eta Eneritzek mopa pasatzen. Ez da, atertzen eta erabat tantaka aidalako. Sotamanoz, atzera Alizek, erantzun Dunisek, eta hor ezker gantxora joan da Alizek, baina eskun. Ez du sartu. Bai, ez da orso autu hona inorrez, azkenen, bueno, gantxorako esan etzen txarra, baina gero azken momentu erori inda pixka pilota eta hor ez do pilotakin batin ez, bere golpe hortan. Ez du asmatu hor Alizek eta berriro ere bikote gorria urdina aurretik, 8 eta 7. Nik uste, txapelketa honetan pixkoa eta Alizerik ertan zaiola da ez, igual eta horren zule pixkoa presaka, laundu beharra duen hortan edo bikoten, maten du ez, berak pisu hori dauken hortan, batzutan hori kudeatzere zai izaten dela ez, azkenen, akizozu zala bikoten hor pisu eman behar duna, aurrea pauso bat eman behar duna, eta zuk, daukezun gai horrekin, bikoten pisu hori hartzen duzuna ez, eta horrekin jokatzea batzutan ez da erraixa izaten. Hortxe beste sake batekin Intza, sakea gurutzatua, Ainitzek erantzun, aukera Intzantzako, moztu, ondo Ainitzek, azpitik eman dio, Sotamanoz, Alizek, Dunisek erantzun. Beste aukera bat, Alizek atzeratuz, Ainitzek pelotakada ona, bi atzelariak, bazartu intzaio. Bai, eta hori pilotaka da oso nazen Ainitzen aldetik. Ainitzena, hor bikain jarri do pilota ezkerpareten. Dunisek bera dauketa ongi sartu baino, hor alture edo, kentzea pixkoat nik uste Alizeri etziola oso aurren utzi nahi, eta pixkoak kentzaioan den hortan, gehiagi arrotu dula. 8. bikote gorriak, eta sakea Alizek berriz ere. Kantxan erdi-erditik ikuste dugu gaur atatzen, nik uste taldan gehiena luzatu nahi dula, sakea, miniti horako. Baina erdira sakatzen duen bitarten ikuste horre zaitasun utxio ez, horre naiz eta luzatzen. Bai, pixkate ezkerpareta bilatu ezkio beti aukera gehiago tanto izateko.
Ona intzaren pilotaka da, bastartu egin da hoi, hainitzentzako eta tantoa Urdin. Bai, aukera izan du, baina aurrekoan berari bertan intzaio hor ezkerparetan sartuta, Alizek ezin izan dior erasorako. Bueno, gehiagi etekina hundikatea, eta gero, eintzako songi moztu du. 10. Urdinentzat. Sakea intzak, gurutzatua, bastartu intzaio, baino atera hainitzek, aukera intzak, atzera, sotamano zera. Ezin izan du erantzun. Urdinek aurretik. Intza sakera. Sake motxa da, falta. Bai, lehen aurreko baten eukido, ere bai hor sake oso motz bat, eta goengoanen ikuste arrisgatu indula pixkoat, eta sakea motz atera du intzak, aukera Alizek txarpa gainean, ekarri eta beste dejada batek erantzun intzak. Bien artean ekarri dute pelota hori intzak eta Donisek, atzera Alizek. Txosta eren dio, hortxe hainitzek. Txopilotaka zai, atzera etorri eta ekarri Alizek, intzak, zabaldu, hor da Elize, bigarrengoan. Ez, epaileak adirazi, segi. Hor nik uste. Lantoak, Uria pizkoalo. Moztuta. Harrapatu dula, hori bai esango nuke garbi. Bigarren boten izan dela. Kusigo nula, baino. Alizek, aukera, atzea bizi, hemen da Dunixe. Ona, hainitzek. Arro, intza etorri da, atzera. Hau bai. Tanto pilotaka da asko gara polike. Tanto pilotaka da gaina oso moitua. Bastartu Dunixek, jokaldia, ez Zabaleako biden jarri nahi hor Alizek, oso atzerak bai, 3 kuadro inguru hortatik, zai ezen jokaldia eta aurretik lan asko inda gainea. Tanto luzia izan da. Lan asko behar izan dudolako partiduntzear. Eta hor nik uste bai ez, aurreko jokaldik eta zaituga nik uste bigarren boten zela oso berandu abitu delako, hemen beste pilota zai bat eraman ondoren eta nik uste jokaldi horken tantoa zela ez, eta bueno. Atxedena eskatu do bikote gorrik, nik uste ongi eskatutako atxedena, batez hori ez, pixka presaka ikusten delako Alize bera jokoan. Eta, bueno, pixkat lasaitze aldea ez, horratxe botillero lanetan euten da normalen, eta nik uste hori esango diola ez. Bueno, min egiten dula berake abiadura ematen dionen pilotari, eta lasaixo jokatzeko zula hainbeste presik edo hainbeste ajustatu beharri bat tanto iteko. Haintzeke atzetik berea ongi egiten du, ongi usten dio, eta horre badauke zendutasun hori, eta bera da gehiago gehiagi igual utxe egiten. Egin nahi hortan edo tanto bukatu nahi hortan ez, eta Urdinek, betikoa esaten duna Urdinengatik ez, beraien ongiten duen bikotea dela, oso sendoa, eta beti bat gehiago jotzea behartzen duen oitakoa ez, orduan askotan pasatu zaioa, partidu askotan beraik tanto asko ingabe ere partidu aurrea ateatzea, horregatik ez, besteke utxeite gehiago pilatzen dituelako, eta gaina, defentsa ona, eta gero intzake erremate politek behar den momentun. Hortxe, etenaldetik bueltan jada 4 pilotariak kantxan, 13 eta 9 markagailuan Urdin, intza sakera. Hainitzek erantzungo dio, Dunixe sartuko da bain, Sotamanoz, Alizek, intzak, torri eta atzeratu. Ezkerrez ez, hor azken momentuan. Bai dude indolako nik uste ezkerrez eskuinez jarri. Eta azken momentun
postura aldaketa hortan, bera juntzaio hainitzei, eta 14. urdinentzako. 14 eta 9, 5 tantun aldea, momentu enten. Eta guantxe, tanto hause gorriek berloeke. Sake erantzuna ona, txokon utzi du Intzak, beste aukera bat Intzak, Zabalera, hor da initze, Jadakin erantzun dio Alizek. Txokoko pelota hori jaso, Intzak zabaldu, Alize hor da, atzera bizi, Ainitzek, Dunisek ekarri, Zabalera oso indartsu Alizek, baina Intzak ekarri hau ere. Eta hor paretatik askata zaio, Ainitzei emadet jarreta zeola, baina asko atera zaio eta ezin izan dugu. Baina, bueno, horatxe den alden zaten ginuna, ez? Urdino bere oso ongiten do, eta guain Intzak eraman du pilota zaiz, abiadura hundikin Alizeko songin moztutako pilota. Eta hor, ongi eraman duna, ez? Eta gero, nik uste ere, promozioan jokatzen nahi dira, Aliz ere pilota gehiokin jokatzare oitu dago, eta berak dauken abiadura horrekin, eta pilota gehio da honen, eta beste pilota mota batekin mine egiten da, ez? Baina promozio mailan da pilota honekin, beti behartzen da pilotari albada bat gehiago jotzea, ez? Eta hor, zaitasun gehio, persaka ez ibiltze hortan, ze azkenen zailegoa da lehen pilotakada batekin tanto aitea. Lan gehio. Hori da, lan gehio eskatzen duen kategori bada, horre borroka egin behar da pilota, eta hortan bereziki ongi haidie txapelketa guztintzear Arruti eta Alberro. Hortxe sakea motxikoa, baina bolea horrekin ez dio erantzunik eman Alizek, bera juntzaio, eta 16. partidua piskata uste nahi da momentu honetan, tanto hau berlueke ikote gorriak zartu, ekarri Ainitzek, beste aukera bat Intzak, azpitik eman da dijoa, ezker gantxo zabaldu Alizek, bildu Intzak eta atzera Ainitzek. Dunisek, arro, atzeratuz. Arroegi, hau gozo. Eta hori, gaur Dunisek, bat baino geixo, bota jola gora, ez? Oso gutxitan ikusi du txapelketan zehar, eta jairu badauzke hor arro jota. Gehiagi arrotzeko autu egin da. Oso gutxi galtzen da bai, zer eskubi, eta gaur kontan partidan aseran izan dien hor. Eta guain badauke partiduk nik uste arriskue, Alizek bere jokatzen bado eta saketik asmatu, azkenen partidue guainik jokoan egon diteke. Bai, promozioan gaina ikusi diteu, buelta haundilek ikusi diteu, eta zinezkoik ez da, oandik. Dunixe sartukoa, atzera, Alize etorri da, Dunisek atzeratu, bazartuz, esku ezkartzeko aukera Ainitzek, Intzak hartukoa, azpitik, bizi. Zabalera Intzak, hor da, Alize beste dejada bat, Intzak, izta, iritsi hor, baina larretzan. Bi dejadak bai. Intzana hona zen, hor txokoan oso atzetik, bai. Iez usten arpatu baino Alize iritsi eta beste bat, eta hori bai justuko izan dela txapa gainen, ez? Eta hor esku esartzeko tartik gabe gelditu da. Hortxe gorriek beste tanto bat, 11. Azken bit tantoak eriainak izan dira, eta Alize sakera. Bote motx endio, baina ondo molau da Dunixe Ainitzek. Atzera, Zabaldea, Intzak bildu ondo. Oain bai pareta sartu da, ekarri Dunixek, Alizek, atzera, bizi eman da dator. Bazartu Dunisek, Ainitzek, ekarri. Arrutik aukera,
txapa gainean moztu bikain. Txapa gainekoa, Eman da zijoan eta Alizek ez dakit jasotzea bakarriko beste kontrara zuen. Zabaltzea jundan, behera juntzaio. Zerbaitean ikustez, bai, saiatu dela iken ez, eraz kontraerasoan naizula, ez da eramate bakarrik joan, baina kontu hartuta lehen osaten ginuna indarrezi joala eta erasora jotako pilota izan da, horre autu hori ez, noizin eraso, noizin pixkoa, bat gehiago jarrita pilotaka da hobea itxoin, eta hortan txe igual gaurrez, pixkat presaka antxen. Alizek aukera, atzera eman da dator, azpiazpitik erantzun ona Dunixek bazartzen zaio Zabalea. Hortxe zeon zuloa, nahiz eta initzere azkarra biatu den hori kubritzea, baino horre txapazpira. Pintzak eginda joko alde hoi behera juntzaio, 12garrena korrientzako, 12, markagailuan. Alizek, luze, sakea, erdi-erdira erantzun, Dunixek justu, eta hor, bera, askotan pasatzaiona ez, hor justu aliaudien txapa gainen, justu aliaudien pelota horiek, jokaldi eitea jun eta bera juntzaizko. Hortxe da behi lokarren ez, azkenen erasora pasan nahi du nortan dejadakin eta oso abile da eta ongiten duen jokaldi bat da, baino gaur, hortan konfiantza gutxixiokin da bilenen, bera aldeiten nahi zaizkio ez, eta guainik badauke ez, azkenen ikusita mineiten dula badauken mozteko erakin, pilotari emateko erakin, autu egingo balure pixkoa partidu gortzea eta, lanen poderioz eta indar horren poderioz, tanto gehiago pilatuko lituzkea. Egoen da, garaia gaina, 18 pilauta ditue bikote urdinek, eta behaien lana oain bezalaxe, txarra ekarri du Rainitzek, defentsan ondo, atzera Alizek, Dunixek, barruan, epaileak gora, altxadu eskua. Berriz errepikapenen ikusteik daukeun, zuzenen azken momentun barrun iritu zait. Neire bai, ezker paretan igual baditeke horre pixka jo izana, baina bestela aurreko horman nik uste libratu dula, baina. Esku altxadu epaileak, beraz, tantoa gorri. Urren atxalo jo barko diu, gerriketan da bitzela lan erraiten nahi die gaurkoan. Tanto ero, pelotari gaine. Sakea erantzun Dunixek, Alizek atzera, azpitik emana dator, erantzun ezkerrez, txapara, jontzaio goiko txapara, arroi. Gaur hoxe ez, lau ja badauzke hor gehiagi arrotuta oso gora, guain txapara, baina gora aldein dioan pilotak, normalen. Ez du ikusten ez, hain gora botatzen Dunixe bera, arrotzen duen pilotari bai, baina hain gora normalen ez. Eta guain berriz urdipikote urdinek bai. Geixo arrotu duen. Eta hoxe esaten duna iriki ez, 14-18, hoxe, utxegite geixo pilatzen aizela bikote gorrie, eta horretik nik uste aldetxo hori markagaiun. Baina usten dioanen eta beraiena fuerte xeo jokatzen duenen, jokaldita joan gabe, hortxe daude ez, eta... Hortxe daude, oandikan partidua. Tenalde askatu du bikote urdinak. Hauek bi botilerokin. Aholkuk. Bai, aholku faltaik ez dukiko ez, horretzien ados jarriko zein bitatik zein jarri hartzen ez, konfiantza kontu da askotan ikuste botillero lan hori itea ikusi da askotan ipatu du gurasotan momentu honetan daukela edo gurasoak eta bintzela hor eta batez ere atek botillero lan horitan eta bik jartzeko autu egin dut eta txapelketan zehar alaxeik di. Alizek, erdi-erditik azpitik eman da dator, bikain erantzun Dunixek,
Ainitzeri sartu intzaio, baina txopa gainean da. Aintza atzeratzeko Aliz ere bai. Aintza sartukoa, atzera, baztartuz. Beste aukera bat. Aintzak. Baztartu intzaio, Ainitzei, baina ekarri. Luze, azpitik, eman da dator. Ainitzek ekarri. Bine artean moztu, eta horre boti. Bai, hor nik uste txostan. Bai. Zain jarrita zeola ez, eta ala ematen zuen ezkerpareta hori jogota atera ingo zela, eta azken orduan ezkerren tiatu do ez, eta bai, hori zai ezen. Baina geixo tira du pelotorrek atzea. Sorte txarra, tantortan. Ba, 19 garrana, azken tantuak horri izan diteu, baina azken hau urdin. Bai, eta horre pentsatzet etxetik Iriarte Bikotea ba urdinek bultzaka ibiliko dela, azkenen beraien txapelketa indue, ezin due beste puntuik pilatu, baino Alizek eta Etxeberriak iten duenaren menpe daude momentu hontan, eta orduan horri biliko diez, urdinei bultzaka, aldela ez badu puntu bateatzen, beti ere aukeratxo bat izan dezakeelako finalerdioetan eoteko. Hoi da, 2 eta 3 garrenak puntukin berdinduta daudelako. Eta berriz kontrara markako alitzeke, bosgarren partidu eta bostak irazteko biden die, hori oso zaila da erdi esteko, eta ikusten da favorito nagusi bihurtzen aidiela ez, indako txapelketa behidatzen badio behintzat. Oso ona indue, gilesan. Oso txapelketa ona iten eta lehen postu hortan oso sendo. Partidu pare bat behintzat irautzea lorture egin du eta horrek konfiantza ondile. Emateie. Alizek, atzera, emanda dator, bazartuz, erantzun ona, Dunixek, beste aukera bat, Alizek, atzeratu hau ere. Ainitzek, emanda dator hau. Ainitzek utzi dio, motxan txengaldiu zaio hori. Alizek, atzera. Ondo atera du hor, Dunixek, atzera Alizek, bazartuta dator hau ere, ona atera du, tailezan, Bipar eta Alizek, eta... Barrun, ez? Barrun, zandu epaileak, bai. Bai, barrun. Eskat, jokaldi hoixen aizun, bai, baino... Oino geixo atera lau zen. Bai, ezakitik hor. Ezkereko mugimendu hortan ematen zuen, bai eskuin pareta jotzeko zori nion da, eta gero eskuin arrastoaren larri, baina egia denak libratu ditula, eta tanto ona Alizen eskutik. Hortxe tanto honekin 15 garrana lortu du, sakez txarra da, barruan da ondo, eta hogein beste eroitako pelota, eta... Hor, zailtasun gehienakin hor da bilez, iarritzean nola erortzen den pilota hori zerrexea ez, azkenen Bai, hor botea motxan txingeldu zaio eta pelota azmuturrekin bakarrik uste dikutula. Bai, gero ere baliteke ez, atzelari bere txikitatik edo etapa luze bat atzelari lanetan indo ez, orduan guaina aurrelari berak nahiago da aurren jokatu eta aurrelari lanetan da bile, baina gero lako mugimenduke hartzaile ibiltzen zanen ez, azkenen aurren beti mugimendu azkarragoa die eta pilota txar gehiota jarri beharra dau, reflejo aldetik eta hola, eta hori ibiltzen zan poderioan, azkenen jartzen za ez, olako pilota eta gero eta hobeki. Hortxe pelotak adoi bera juntzaio Dunixei, bera motxan txingeldu zaio. Eta 16 garrena gorrientzako. Eta azken tanto hauek, danak herrilean, eta birarte egin beharko dituzte. Partidu hau eta puntua eraman nahi badute. Zinezko ez da? Ez, buelta ikusitu, esan duzu bezala leheno promozio mailan eta aukera beti, oita bire iritsi arte hortxe duten da. Sakea lehen esan deuna, paetatik erteteko zaitze ondu nixe, atzera eta gehiago sakea eskune ukita.
Eta tantoa Gorri, 17. Alize eta Ainitzentzako. Beste sake baten bila Alize. Erdira sakea, erantzun Dunisek, aukera Ainitzek, luze, pilotaka da ederra. Aliz hartuko berrize, Zabalera jokaldia, baina bera jontzaio. Sorruti zeone, ez, azkenen sorrutitik botado dejala. Ba zeon, atzeatuta, baino. Eta hori bai pixkoat horrez, eta hori denborakin ikasiko da, baino puntu oso garrantzitsu ezen, pixkoa seitzea eskatzen zuen partidu, pixkat borroka hortan seitu ezkio, oita birako aretzun urruti, 17 sakea zure esku, pixkat horre gortzealdea autu hori inezkio, aukera txon bat ikusten zitzaion goindik, eta pena eukiko du pentsatzete ez, 17 aiatu ondoren, azkenen hor gelditu izana, bere entzat oso puntu garrantzitsu ezelako, eta bai, bikote urdinek beraien asendo xioin da, utxegitea gutxi xio pilatuta, naiz eta gaur Dunisek hor gora bat baino gehixio bota duen, baino egia da Gorrik kasuntan ez duela bere maile ematea lortzen, ez? Alize deseroso ikusten du kantxan, pixka sufritzen, ez? Ezin bere jokoa nahi bezala atea, bai, hori da erakutsi nahi hortan, utxegite gehiagi pilatuz, eta horrekin, pixkater negatuta, ez? Eta, horrei buelta eman barra zaio, azkenen oainik bizik daude, hortxe eukiko du hurrengoan beste puntu hori, bera entzat oso garrantzitsu izango den puntu hori eskuratzeko aukera, eta, oainik txapelketan bizik daudenez, lanen segi behar bukaera arte. Promozioak hause eman du gaurko, 22 eta 17 Intza, Arruti eta Dunis Alberro irabazi dute, puntua eta beste garaipen bat, txapelketa bikaina hain da partida guztiak irabazi, eta Alizek eta Ainitzek berriz, lehen izan da bezala gaurko partida ezin izan dute irabazi eta puntu bakarrarekin jarraituko dute. Eta guk berriz etenaldi txiki bat egingo dugu, lehen mailako pilotariak beroketa lanetan hasi zaizkigu, baina pixkaten itxiko diogu beroketzen oandikan eta bueltan laizter izango da. Ondo sartzeko zeuden, gero joztu bai, ondo sartzeko ez da.
Hemen txagaituzue, bueltan lehenengo mailako partidari ekiteko. Jada beroketa lanak egin da, aurkezpenera hortxe doaz, lau pilotariak. Gorriz, Aranburu eta Mendiburu, Urdinez, Gomez eta Agirre, eta epaile lanetan, Jon Uria. Ia txapak zer dion. Gorri. Beraz, Natalek emango dio hasiera partidari. Oso partidu garrantzitsue, ez? Bikoteon arteko partidue. Ikusi du sailkapena, eta horre atzen daude puntu banakin sartuta, baina aukerakin ez, laugarren postu hori momentu zerdi esteko, orduan, bik aukera daukea, postu horren borrokan aitzeko, azkenen helburu hori da, finalerditara sailkatzea, eta finalerditan sailkatzeko laugarren postu hori behar da, ez? Utxinez, orduan, gaur irabazten duena bigarren puntu eukiko do, Maite eta 3 puntukin daude, eta asko gerturatuko liekea, azken 2 norgehiagokan faltan. Hoi da, bikote hauek 3 partida falta ditue, eta laugarren postu hori izango dute buruan, eta lana egin beharko dute hortako azken 2 asteburu hauetan. Ezkerka da hori, zabaldu egintzaio Agirreri, jaitsi Anek, Martak atzera, dejada Anek txokoan, ekarri ondoan Martak. Anek zabaletik, dejada Arroa, zabalea, Martak Aranburuk sotomanoz eta Martak atzera. Hau, aurreko partidan ez bezala, aurreneko tanto hau, gogorra, pelota datu nahikoa, Bai, berdine pentsatzen nahi nintzen ez, pilotak asko jotzen nahi zela, aurreneko tantoa izateko, baina azkeneko hau gehiagi arrotu dutokita botado naroak ez, oso gustu eraman dio, baina. Bai, eskun ongi sartu izan zaie, baina oso arro aldein dio. Hortxe bat eta utxekoa Gorrien alde. Natale, sakea, luze, eskubiz erantzuk motx geldu zaio, baina erantzun ondo, atzera Natalek aire sartukoa, ez, Keinu eta Anek nahi bezala ez du aprobetxatu, Martak. Keinu hona zen, horranek ongi aprobetxatu izan balu. Eta hor, atzera paretan bueltan, ezin izan du. Bai, horreko pilotaka da aprobetxatzeko moduko azun, nik uste berare igual pixkoate zuzten harrapatu dula. Eta gero hor bai, berak uste baino geixoa da pilota hori, eta ez da behar bezala jarri. Banakoa markagailuan, Marta lehenengo sakera. Arro Agirrek, bastartuz gainera, atzera Anek, naroak bildu, dejada Anek, txokotik atera, bizi Martak, defentsan Atale, eta horre erasoa junda Marta, baino txapakin. Bai, ongi etxitako pilota zenez, hor asmatu izan balu, hor abiadura hundikin zijoan pilota hori, baina hor txapazpira alden dio. Eta hoxe ez, Martaren kasune berdin esan dezakeu, abiadura hundikin ibiltzen dula pilota, osongi moitzen do pilota, eta azkar ateatzen zaio esku hortatik. Eta gero hoxe erasoan igual geixio doitza joaten den hortan, utxeite gehiena igual hortxe pilatzen dula ez, jokaldi ikia joan den oitan. Pelotaka da ona, Anen eskutik, ekarri naroak, aukera Natalek, atzera, baztartu hau ere, karri airez, baina ez du eskun sartu Natalek eta bera jontzaio. Bai, ona zen aukera horre ez, nik uste
txokoan ustea joan dela, azken momentu nindun gestungatik, eta ez zaiola eskun behar bezala sartu. Binako markagailuan, Urduritasun eukiko du ez, azkenen horre esan duenagatik behintzat tentsio handi euki dezakea, puntu oso garrantzitsue delako ez, azkenen badakie puntu hau iraziezkio 2 puntukin jartzen diela, eta bete-beten sartzen diela hor lehian ez, azken momentu arte borrokan neongoliekelako. Gaina, Marta eta Naroan kasun irazten badu eta 2. puntuen lortu, iganden Maite eta Olatzen aurkako partidu edu ez, eta eraki horra izan diteke partidu hori, orduan, hortxe ez, oso irekie. Sake erdikoa Martak, Anek erantzun, baztertuz gainera, atzeratu Martak, Naroak bildu ondo, jaitsi pelota hori Naroak, atera du Natalek, atzera Martak. Pelota jaitsi, atera ondo Martak, moztu Anek, karri. Luze, hau atzeratu, baztertuz, Anek eta ekarri Naroak. Natalek aukera, Zabalera, mendator Marta. Anek, arro, pareta bilatuz. Ezkerrez, zabaldu Martak, bizi atzera hor da Anek, eta uste baino geixo tira. Bai, baina horre Martan meritu da, esaten duna Martak hemen pilota hartzen duen eman iten dio, eta horre emandako pilota zela argizion Anek igual hor konfiantza gehiagi ukido hori etzela hola izango ez, gutxixio emanote dio, baina ez ikusten zen abiaduran emandako pilota zela eta horre bukaeran tire ingozun pilota. Tantoa urdin, 2 eta 4 urdinen alde. Sakea, bizi, Anek erantzun, Naroak eskatuta atzera arro, txapa, goiko txapa Anek. Bai, Dunisekin esan duen esan marko ez, Anek gora askotan ez botatzen pilota, gaurre 2 badauzke arro jota. Naroak ere bat, ez dakit badauke baneiko alture hartzeko aukera, tartzen. Batzu goiko arrotzeko. Solairu ez da bilatzen, beste batzu arroxa marbiltzea. Aukera bada, baina egi da asko arrotzen nahi dela pilota. Oso sake ona. Sake ona, bazartuta Anek erantzun ona Naroak eskadu. Eta pine artea, bazartu eta ekarri Anek. Luze Anek, pilota da ona, bazartu aukera Natalek. Zabaldu hor, jokaldia. Naroak atzera Anek, beste pelotaka behar bat, arro erantzun aukera Natalek. Moztu baina erdia. Jaitsi Naroak, dejada Natalek, aterau Martak, Anek, Zabaldea, baina ez atzeratu. Dejada txokoan, arda Marta, atzera bikain, Anek, atzera. Martak, bizi binartea, ondotara zaio Anei. Ezkerrez, Naroak, arro, atzera. Ezker paretan sartu, baina bikain erantzun dio Anek, Naroak. Demanda dator. Marta sartukoa.
aukera Natalek. Moztu, eta hor, beste bai, tira dio hor. Defentsa lanea behartu ditue ez, goengo tantontan, ongi moituta pilotan, eren ikuste eskuinekin geixo askatzen ari dela behintzata hasiera hontan, eta geixo behartzen arerioa. Eta horre Natalek oso ongi moztu du pilota hori ez, indarra hundikin ezkerparetan sartuz, eta horre tekinetan toa lortuz. Hortxe bat, tantoa gorri, 3 eta 5 arkagailuan. Natale sakera. Sake luzea, esku izerantzun dio. Beste aukera ba Natalek. Atzera gorputza sartu zaio pixkat. Anek, luze, pelotak agona. Natale. Etxi. Martak, atzera. Eta partiduntan, aurreko partidun sanduna pilota berdina erabiltzeko autukun dabiltzela pilotarik ez. Ez da oso ohikoa ez, bikoteke pilota bera eukitzea gogoko edo gustoko. Eta ematen donez, bai, ematen donez hasiera hontan bai betire. Partido horra dijoala ikusikoa. Baino, momentuz, bakarrak enabiltz. Alaxe. Marta sakera. Motx, luze ondo. Anek, aukera Martak, atzera. Beste aukera Martak. Atzera Natalek. Bikain. Bikain, bilotak da. Ederkatera dugunan. Martak, ondo bildu. Naroak. Natalek, atzera. Zabalera jokaldia, Martak. Bizi, eskatu Anek, erantzun. Naroak, arro, atzeratu. Pilotaka dagona Anek, baztortu oso nazen, bai, pilotaka da hoi. Hanek bere-berean duen pilotaka da ez, eskun ongi sartzen dunen oso ongi baztertzen du pilota. Eta bikain sartu du horre ezkerpareten. Jokaldi ona eta asko iten duna, batez eskubiko esku horrek funtzionatzen dionen, ez? Eta gaur ematen dunez, hasiera mintzat. Pixka geixo soldatzen, bai, aurreko partidu. Naiz eta dejada batzuk bota eta, bueno, nahasten saiatu geixo askatzen ari da tartekare. Eta bikote honek horren beharrare badauke ez, azkenen atzelarik agintzen badu aurrela harintza beti errexago izaten da gero horra aurren aukera bat etortzea. Sake ona Natalek eta ez dio ezin izan du erantzun txapa gainean Naroak bera juntzaio eta beste tantu bat gorri, 5 eta 6. Sake hau luzegoa, aztartuta hore, erantzu... Pixka faltako zaio ez, nik uste horreztela oso ongi jarri, pausotxo bat faltazula. Denbora eskatu. Pilota hori ongi iskun sartzeko ez, hor, bai, gainera pixkat etorri zaio. Hor pauso bat atzea xio, jarri beharra zeon ez, ongi emateko pilotari. Baina txentxoa Naroak eskatu, pixkat hor lasaitze aldea. Bai aurretik ziren, oin berdintzat hor zizketa pixkat. Bikote gorri gero, uneke animatuko do ez, atzetik hasita seina berdintzek, pixkate seitzeko hor lanen, eta Hoitxe, segitu garauke. Bai, aurreko deklarazioetan Nataleri ez, edo haitu nion hori ematen zunez, jatzuela ezerritekoik. Igual batzutan hobe da pentsatzea ez duzula ez, azkenen puntu aldetik lasaio jokatzeko, eta hori, duzun hori ateratzea beti tentsio gutxiokin
errexagoa delako, baina, bueno, ohartu gabe nik uste osota, guainik Ondik ez ematen da- duela horrez, ez da puntu bai. batekin daudela, baina, bueno, gelditzen dena ongin da irazizkeo, aukerak eukiko lituzkela, ez? Bai, laugarren postu hoi ez da olako, handik bate Erabaki, argi ez? Erabakita. Zabaletik, Anek, Luze, Laugarrena eta bat, bi eta hirugarrenak irekita esatet bai polite, ez? Hori nik uste gaina ziurrenik azken jardunaldi arte ez da argi, ez da erabakiko. egongo, ez? Hor, puntu banaketatan ikusikoa datorren hastien. Boti boleaz erantzun dio, txapara juntzaio ratzerak etorrita. Bai, hor normalen anek konfiantza hundie dauke, ez? Boti boleaz osongi moldatzen da, konfiantza hundikin sartzen da, baino gutxi-gutxigatik oso naturala dauke hor. txapara. Bera juntzaio gauen gontan, 6 eta 7 urdinen alde. Sake bazartuta, baina ekarri Anek, Anek eskatu motxan txekaldu zaio, baina ona atzea bixi, olea zerantzun Natalek, Martak atzera emanda dator, beste aukera Martak, bizi azpiazpitik erantzun, ez da iritsiko itxapagaina. Nik uste dude indolako, horre aneri utzi edo bera sartu aneke berandu oizko sandio baberak emateko, ez? Eta hor eskatu dude indun hortan, ez do azkeneko pauso hori, pauso bat gehiago eman barra zean horratzea. Beste tanto bat, urdinentzako 8 eta 6 markagailuan. Sakea luze, patik ondorten da, erresto bikaina. Viajada Janek, Marta hor da, zabaldu. Beste aukera bat Martak, ezkerrez bizi atzera. Zabaldu Anek, atzera etorri Martak. Moztu, txapagaina, sondo moztu du hor. Bai, abiadura hundikin gaina moztu izan da, ez? Hor osongi. Jaitsi eta pelota. Ezker paretan bikain. Ondo Eta sartuta. arrisko ikusten zaio hori, ez? Bikote, esango nuke bikote urdinen alde pixkoat, ez? Esan nahi dut arriskutsuo daudela. Ematen do, behintzat, min gehiago itxeko modun, behintzat sartzen dienen abiadura geixokin Marta bera, min gehiago itxen abiadura horrekin, eta ideia argigoakin, bikote urdine. Ezkerretik, ezkerrea, Aroak, atzera Anek. Zabaldu Natalek, Martak hor geistea jundala ustet, baino... Bueno, aurrekoan konfiantzakin igual ez, aurrekoan jetxidunen osongi atea zaio eta konfiantza horrekin ikuste joan dela tanto aitea, baino. Beregi juntzaio, beste tanto bat, gorri, 7 eta 9. Bai, pixkoat ritmo ezin hartuz pilota partiduntan ez, azkenen hor da biltze, tanton bat asmatzen, baina beste askotan igual utxegiteak tartekatzen nahi dira, orduan ritmoa ez, aurreneko pilotakadako, aurreneko tanto harkatu nahiko luze izan da pilotakada askokoa, baina hortik aurrea nahiko azkarrez, batzuk ez bada bestek hor utxegiten bat pilatuz, Aure, bai gora, aure. eta ritmoa ezin hartuz abiltze bere partidu hontan. Bai, aure. Gero galdetuko diu pilotariri, baliteke esan duna Hoi da, a ber, ezetasunek non aritzen duen eta horrezin jarrez pixkoat edo bueno, horrek ikendo batzutan ikarsioi hartzea pilotara. Lehenengo partidun ikusi du lakore antzeko zerbait eta bueno, ikusiko du. Ze kontatzen duten gero. Bigarren sakea indu lortu du Natalek lehengo tantoan.
Marta sartukoa azpi-azpitik txapagainekoa, atzera defentsan Natalek, orain beak aukera. Anek atzera bizi. Anek zabalera dejada, eta hor ez usten harrapau Bai, igual txokoako bidean jarri da. Marta. Nasten ongi izen, aurretik txokora botatako pare bat bazitun dejadak, eta baino egie da, kasu honetan autue beti anekin zabalein behar dela, ez? Eixo, bai. Oso ongi jendun jokaldie da, eta gaina ateratzen bazaio, aurretik abitzen ez baza, eramateko zaio den dejada oso ongi botatzen dulako, ez? Eta goengoan gaina txokora abiatuta zeon, eta hori baia zinezkoa zela Martantzat. Ekarrek sakeoi Naroak. Anek. Pinartea, Martak atzeratu, ezkerrez bizi. Aztartu pelota hoi Anek. Naroak ekarri. Natalek erdira, atatzaio jokaldi hoi. Dejada, Arro, Anek, atzera, Martak, bazartu gainera, barroan da. Anen pelotaka da, Martak, bizi, atzeratu, bazartuz, ekarri Anek. Manda datorrago ere, botiboleaz. Anek, beste pelotaka du, ze bat. Agintzen, oain. Bai, erasuan, bikote urdine, eta defentsan bikote gorria hor. Bai, ongi moitu do pilota bikote urdinek, baina nik uste goengoanen Natale ez dela eramatea bakarra joan, ez? Horre asko gustatzen zaio hortik pixkoat irekitzen saiatzea, eta nik uste eramatea bakarrik joan beharren jokaldi horitia joan dela, eta horre espiralde indiola. Tantoa urdin, 10 eta 9. Marta sakea, erdi-erdira, Erantzunanek, Martak Arro, aukeranek, zeratu, gain, erantzun hori, Naroak zabalera, eta goen bai bera juntzaio lehen ondota zaio, baina goen gontan. Bai, baina nik uste goengoan Martak bai indula zabalerako keinu ez, defentsa lehenago abitze hortan, eta hor bertan nik uste zabalea induen hortan pixat du da, ane berari ez, ainargi ez du ikusi eta bukaeran, indar pixko faltazun jokaldi horrek. Eta utxegite deixente idea pilatzen ez, horre batak eta bestik. Bai, erasoan innai hortan. Anek luze, Naroak, beste, zabaletik, Naroak bildu eta bazartu, txarra jarretzaio, ez da iritsiko, pelotaka da ona Naroan aldetik. Bai, oso pilotaka da ona, eta guain oso azkar, berriz markagaiun alde indioa ez, horra den txo bat igual bikote gorrin eskutik etzen txarra izango, ze hurbiltzea lortu du, baino erreskan guain 3 tanto, bikote urdinentzat. Marta sakea luze, erantzun ona, bazartuz gainea, ondo Naroak aukera Natalek, eta hor. Ba, eta laugarrena ez, bikote gorriek horre segiden txegite bat baino gehiago, eta horre esantasun hori falta zaio ez, ikusi dut txapelketan zer, bueno, bike arazoak inibili diela eskun, hanek eskuinei bai eukidula gaur ematen du rekuperatu badula, baina Nataleke hor behatzen badauke, minbera bat, eta bueno, hori saieste aldea ba, zai da esplikatzen nola daukentakoa, baina oso modu berezin jarrita dauke hortakoa. Martak, hor barkatu Natalek, eta horrek berak batzutan eraiten dio, ba, bueno, atzatzen nahi dunen, eta moztuta hori gobekixo moldatzen dela, baina jokaldi egin behar dunen,
zaile da. Zailegoa dela kontrolatzea. Bai. Eta guain ematen do... Behaz mutxurekin joio. Mondiola gaina. Eta kolpe eharrak iziten. Sake ona Martak, erantzun Anek, sake zaila eta du, atzera Martak. Anek, luze. Natalek, guain, ekiko aukera, atzera. Erantzun da. Naroa sartukoa. Atzeratu eta bazartu. Eskerrez. Atzera Naroak. Luze, piloteka da ederra. Anen eskutik. Erantzun Naroak edarki. Aukera Natalek. Azpitik eman da. Anek. Jetxi. Atzera Martak. Anek, dejada txokoan eta ederra. Harrapaudu horratzien. Oso urrutitik botatako jokaldia izan da. Bai, baina han ikusi du Martare. Desente atzatuta zehola. Hirugarren kuadrontzean. Eta... Zusten harrapadu. Bai, baditxo ja dejadaz bihindako. Eta, bueno, bikain izan da. Sakera Natale, saketik bi egin da ditu. Aukera berrize, hor moztu, karri eta sotamanoz Natalek hartuko berrize, zbitik, Anek, atzera, pilotoka dara. Dejada berriz etxokoen, Marta hor da, bizkorri bilia hor. Bai. Naroa, zabalea eman da dator, bildu Natalek, eta zaila gelditzei hor, baina Martak ondo atea du, atzera Anek, Naroak eskatu, ondo modu da. Anek. Horrenek pare bat dejadain ditun hortan. Dana moitu azitu. Bai, guain ikusten da ez, asko moitzen nahi diela arerioak beldurrez ez, dejada horren beldurrez. Bikain, erasue defentsan tanto ontan bikote urdine, atzera luze, ezkerrez Naroak. Matale sartukoa, atzera honeke, bazartu, atzera zabalduz Naroak, moztu Anek, Natalek azpitik eman dator, Naroak eskatu eta atzera zabalera joka luze, Anek eta bildu Martak. Anek hartzen bakoitzien dana. Dantzan hartzen. Bai, azkenen jokaldi asko aidan hasten ez, txokoan, zabalen, luze, eta orduan, bueno, oso ongi, kasu hortan, arerioak zalantzatan jartzen ditolako. Ondo molda dietan tontan, behin baino gehiotan asko behartuta ekarri dituzte pelotak urdinek, eta tantua guandiken luze dijoa, eta segiteu. Beste aukera ba Natalek, azpitik, Naroak, atzera... Ikuste, pilotake grazi pixkoa galdu dula, ez? Hor, desente erortzen da, ja, gastatu antxa hola. Baina ez dakit, lau pilotarik... Hauxe, bakarrak endabiltza? Bakarrak endabiltza, eta nik ez dakit, ez nuke asmatuko esaten. Zeinentzat den pilezakela ez, hobekina igual, ez dakit nik ez nuken pilota bizixego ateako bikote gorrie banintzen. Aldatzeko autoek ez duen, partidun erdile pasata guaz, eta bueno. Gedare kanpotik beti erresago ikusten dela ez, hor sartuta zaudenen eta zailagoa izaten da, baino gustoa sartuko zaie eta behakin segitzeko autua.
Naroak, erditik, Anek berriz baina oso atzen, oso atzen zen bai. Eta zaila dare denak ateatzea, ongi ateatzen ez zitzaizkion hor zabalen eta txokoan indako dejada, baina lauetik oain bezala dejada botatzezunen oso zaila denak ateatzea. Ondo ajusto berra dare. Ba, eta hor behatzin aziztenen tartetxoa irikido bikote urdinek, eta hor tarte hori itxina hien igual goi persa geixo ez bukatze aldea. Baina ixetatuta behidatzen bazo, hortxe berain kondena ez, utxegite hoitan. Nataleke laua dauzke, aneke beste lau, eta hori, amabost eta amaika bikote gorri, urdine aurretik, hortxe aldea ez. Marta eta Naroa txukunego haidiela pilotan. Txukunago eta markagailuan aurretik, Lautanton aldea, eta Marta sakera. Ea. Sakea luze erdira. Hanek bikain bildu. Natala sartzukoa, Zabaletik. Luze, Hanek. Etxi Naroak, Natalek atzera. Txapa gainen. Abi, Natalek hor, pelotaka doi. Zabalete Zabalea Martak, bilduanek. Atzera pelotaka da ona, Naroan eskutik. Txarra zan, baino Karrianek. Jaitsi Naroak, baztartutakoa gainera, eta bikain. Bai, hobeki haidien moitzen pilota, nik ustez ongi aukeratzen momentu oro zerrein pilotai, gehiagi arriesgatua bere, alture gehixokin, Naroak oin bezala edo Marta berare, hobeki xoerak itzen igual ez. Arrisko hondik hartu gabe, baina ikusitaren nahikoa duela markagailun pixkanaka aurrea joateko eta hogeita bira hurbiltzen nahi diela, momentuz ongi beraien interesentzat eta gorrik berriz, beste zerbaiten beharren ez, partiduri buelta emateko. Lehen esan den da, beste igazpa palota aldatziake aldatu dezake, lortze nien tanto hori. Baina atzetik zoazenen azkenen zerbait bilatzez eta gaizki ez, dinamika berdinen sartuta zaudenen da tantoak alde berea erortzen dienen, zerbait bilatu behar da, gutxinez pilotak arratuik ez da aurkitzuko, baina beti urduritasun pixkat sortzen duen zerbait edo aldaketan bat saiatu behar da ez. Zerrez, ondo Naroak atzatu luzeanek. Hanek, Jaitsi, Martak txapa gainean, ondo ateago Natalek, Naroak, Jaitsi berrize, beste ateak Martak, ez zai ondo jarri, baina atzatu ondo. Naroak. Hanek, dejada txokoan, atzera Martak. Jaitsi Naroak, Natalek, beste deja bat, Arrogi, atzera Martak. Jokaldia Zabalean Natalek, Zabalegi juntza joa. Bai, hortxe ez, nik uste hortxe daula aldea ez dela Natal erasoan bate asmatzen nahi ez, azkenen Hanek, gaur nik uste eskuinekin ematen nahi zaiola eta bai dejada batzuk horre alde indiola, eta gutxeite batzuk pilatu jula.
Baina azkenen, atzelarin lana baino gehiago aurrelarin lana da errematen aitzea, ez? Atzelarik hor lauetik dejada botatzen eta tanto egiten zaila da, tarteka bate obeste bai, baino zaila da zuek hor jokaldin pisu hori eramatea, ez? Eta nik uste Natalek asmatu barra dula partidu hontan gehiago, partidu aurrea atea nahi balin badue. Bai, zinen dabil. Naroak eskatu, Zabalea jokaldia, Zabalegi... Oso egiten duen jokaldi da, hoxe, Zabaletik Zabalea. Nahiko zabaltzeon beha. Baina bai, berare uste baino zabaltxio zeon. Eta alde inen dio. Pelota horrek. 12. korrientzako. Eta lehen esan deuna. Guk, baino, pelota berekin segitzeko. Gero kuriosidadez bukaeran. Behiatu behar dio, ze pilota magiko de. Hainbeste gustatzeko lau pilotariri. Pelota atzea, Natalek bazartuta ondo ekarri nadoak. Atzea azketik nondo dator, baina bikain nadoak. Zabalera jokaldean anek, eta Marta guain bai adi atzeratuz. Natale, txapa gainean, Martak ondo atea da, bildu berrizte txosta erainez. Airez, jokaldia erdira datazeio, bi paretan Aroak, atzera izi eman da dator, eta ondo ekarri du hor Martak atzetik. Anek, atzera, hemen da Marta. Natalek, Zabalera, Martak eskatu, eta... Oso ongi defentsalanen Marta, horre ezkarez bikaine pilota eramanduna oso zaila zen, eta bigarren area arrotuz, oso ongi. Natalek, Zabaletik txokoa jarri du bidean, eta Naroak dejada anek, txapaganean emanda dijoa hor, Martan peloteka doi, kinuan Naroak. Naroa bera, ez ustera harrapatu du, oso ongi indako kinui izan dela kontun hartuta. Ez usten harrapatu, bikoti ere. Denak nik uste harrapatu gaitxola, ez du gutxitan ikusten du Marta bera, keinu iken, eta bai, nik uste horregatik. Zabalea, Naroak, potibolea zorrezin izan du. Bai, botiboleaz jotzeko autu indu, hor bukaeran pixkoa gainetorri zaiolako, ez? Asko zabaldu da, bai. Eta hor pixkoa gainetorri zaio, bai, bukaeran uste baino gehiotiatu dio, Zabalegi joan da, bai. Bai, eta hor Naroak ezkerrez. Eta meritue tantontan Martak, ez? Defentsan ibili behar izan dunen oso defentsa hona erakutsitolako, bikain indolako lan hori, eta hoxe. Tanto oso luzea jonda, eta azkenean azken tanto hauek gortu die asko, baino urdinen alde eroitzen nahi die, 18 eta 12, ja 6 tantun alde txue errenta politi da partidun bukaera hontan, eta ea, lortzen du noen gontan. Natalek atzera bizi emandako hontan, azkenean lortu du 13. Bai, hor Naroak atzaka ongindu korrika, baino... Bai, Zabalea botako dutezun osko aurratutazion. Oso aurratutazion. Eta atzien endako tantu horrekin. Eta bera esat dela eta ez dela, galdu irabazi berrizeko menizaioa bibikotei mantentzea horrez, biek ala daude eta biltze. Partiduro oso tanto asko iten lortzen, eta horrek mantentzetio momentu enten bizik, ez? Azkenen bestela oso aberaz txarra balue honezko eliminatzeko zorin egon golieke, ez? Azkenen puntu bakarrakin eta oso aberaz txarrakin ezin ezkoia, baino partiduroren galtzen duenen tanto asko iten nahi die bi kalabik, eta horrek mantentzen ditu bizik momentu honetan. Hortxe ba, 3. sakea du Natalek, bestela okaldetan da nahi bezala estabil, baino 3 sake ditu. Egin da Natalek, eta beste baten bila, sake motxa margaldi zei hor botien, eta beste de sake bat, 4. Bai, eta gustu hartuko zituenak. Bai, denbo gutxinez, hori bai, Naroak nik uste hor
Bueno, baina egia esan bote mako xamarrak indakoak izan diela, ez? Bote xamar, besteek bai. Eta guain, bueno, Natale, al revés, pasako da Natale konfiantzak inongo dela sakera, eta naroak duda pixkat, restoan nola jarri. Eta Renaroak hau, aukera Natalek. Atzetik. Anek, luze. Jaitsi pelota hori Anek, atzera bikain Martak. Ezkerrez, zabaldu. Anek, bildu. Moztuz, Martak, eta hor gainea etorri zaio Natalei. Bai, baina nik esango nuke gaur Marta ikusi diun partiduik zuzenena ikusten nahi gala, ez? Bestetan igual beti abiadurakin bai eta arriskutsu gainea, zenbait momentutan esan du, abiadura horrekin da jokaldi hoikin mina hundi egiten naizela, baino gero tarteka utxegite batzuk epilatu jo txapelketan zehar. Eta gaur berriz, autu hori, erasorako autu hori hobekinez, eta laneako etorri da, eta oso egoki jokatzen. Atzera bazartuz Natalek, ez da erra baina atea du Naroak. Azkitik imanda datorro. Ane. Jaitsi pelota hori, Marta hor txapa gaina jarri du. Naroak txokotik, atzera. Bigatzelariak tikitakan. Zein baino zein. Natale sartuko guain. Atzera honeke. Pelota ona da. Naroak. Arro erantzun du. Zabarean. Ona da. Moztu Natalek. Arro erantzun dio. Eta guain bai ezkerretz. Gora juntza jo Martai. Guain arte hor songe izen hor lan hortan. Defentsa lan hortan. Baina guain ikuste berdinez, ez dela bakarrik eramatea joan pixkoak kendu inaizion, hor saltotxo alde indo ez kendu inaiziola pixkoa Nataleri pilota hori. Eta berez, urrutirez eta hobikote gorri, azkenen markagaiun alde gehiokin joan die. Eta hoxe, 16 eta 19 irutantoko aldea, hoxe falta ez, pixkat gorrik beraiengan sinistu eta pixka gehiago asmatzea. Bai, eta saketik. Hor azkeneko tanto hauetan bi sake sartu ditu, eta horrek aldea murriztu. Erdi-erdiko pelota hori Naroak. Atzera Natale guain gehiago gozatuz. Gaindu baina eskubiz atzeratu. Atzera bikain Naroak. Etxi Anek, atzera Martak. Baztartu baina, ondo Anek. Beste behin Martak. Azpitik eman da. Atzeraka etorri eta Zabalera jokaldia Anek. Hor da Marta. Atzera Natalek. Zabalea ez, bera juntzaio hor jokaldia Zabaleko ezkerzier hortan Natalei. Urruti xamarretik berriz ez. Zortzak azatorren gaina eta bai. Etzen erraixa jokaldi hori. Hirugarren kuadrun. Eta nik uste Nataleke, eskutako arazori, behatzeko arazori eukido eta pixka txapelketan dezentrauta ikusten. Bai, pixkat konfiantza gutxikin ikusten dela ez. Txapelketa azten duzunen eta sentsazioak hartza kostatzen zaizunen, partidutik partidura hortxe zoaz, baina ez nahi bezain gustoa ez, eta sentsazioik hartzea kostaiten nahi zaio txapelketa hontan. Tarteka ikusi du ongi jokatzen, baina beste askotan bere burungan oso konfiantza gutxikin, esango nukenik.
Eta hoxe igarri zaio ez, untane, pixkoa falta, konfiantzai falta. Pelota zaila ekarri du horran Martak gerrikoa hartu dut uste. Anek, atzera. Eskatu naroak, atzeratu. Baztartu Anek. Etxi Anek. Martak zabaldu. Luze, hau eman da dator. Martan pelotaka dau. Karrianek. Beste aukera bat Martak. Azkitik eman da dator. Natalek, karri. Zabalera, ez, hau bera gontzaio ba. Oso egiten duen jokaldi da hoxe, Zabalen eta bi urdine gaina, biek bere duen jokaldi du. Etzen gaizkindako jokaldi, pixkoat aldatzea, guain arte txokora asko kargatzen aizen. Eta hoxe, 7. horrein, eta berriz ikusten denez, ez du. Hiru tanto eta berriz harrimoz ezke. Bukatuko da berriz partidu eta beraxan, berriz hoxe. Bizik mantenduko die bibikotek. Hala, emate bai. Emozioa. Bai. Natalek sakeuna. Ezkerrez. Ondo. Aroak. Anek. Zera luze, pelotaka edarra hori bastartuz. Gainane. Aroak. Marta atzeak atorreta launtzea. Atzera honeke. Aztartur zaile jarri zailo, Natalei atzeak. Eta hortxe bai, ezkerrekin defentsalanen ibili den oitan. Nahi baino atzeo, etorri berri zindu atzeak. Ez da eramateko gai izan askotan ez, egia da abiadura zemandako pilotak izan dila. Eta hori askotan esaten duna ez, eta gusaiatzen nahi gabos hori txapelketa honetan gehioiten ez. Atzelaritzat beti nik uste pilotaik egokigoa diela. Atzetik eskatzen bada horre atzetik aurrea. Erosogo sartzen zate eta guretzat berriz aurrelarik hor atzeaka lau kuadro terdin ingurun ezkerrakin, beti zaitasun gehiago ikitzen. Azken sakeatea du hor Martak, eta hain naro asko bazartutako pelotaka da hoi, pelota hoi. Hemen tanto guztik die. 18 garrana. 18 eta 21, azken lau tantoak herrilan egin beharko dituz bikote gorriak puntu hau irabazi, partida irabazi eta puntu hau lortu nahi badute. Sake ona. Sake oso ona. Txosta ez, eta zailo, eman da dator. Bai, iritsi da. Natalek atzera zabalduz, pelotaka beharra, baina bildu ondo naroak. Anek, atzera, etorri zailo, ondo moldau da. Martak, azpitik eman da dator, Natalek. Garri, naroak. Oin behiten txioa, Bai, ez da broma egimen bain. Pelotaka da. Iatzelariak bazartu banei, garri, ondo. Naroak luze, bazartu egingo da. Zabalea jarri du, ondo Martak, atzera moztuta. Naroak ikarri, aukera Anek, Zabalea jokaldia, hor da Marta ez. Bai, goengoan, asmatu indio Marta bera. Antzeman dio, baino. Bai, hor zeon Zabalen zain. Eta aurreko pausoare ala xeindot, eta ongi gaiatu dela esango nuke, baina gerri, azkeneko gerri buelta hori ez, falta. Faltazun, bai. Oain arte defensan, esan oso ongi ikusi du hortan, azpitik eroritako pilota hoik oso ongi altxatzen, baina oain nervioa badie. Da partidu gortu rein da azkenean, azkeneko tanto batzuk izin diet. Luzeak die pilotan, azkenen tanto batzuk. Ja, gerrileke bukaerako. Neke lanak izan ezke. Eta tentsioare, bai. Danak. 19 eta 21, ikote gorrilla sinisten. Natalek, bazartu.
Berrizen Atalek, atzera, Naroak, luze, pelotaka da, soltauz. Luze, bi atzelariak. Anek Zabalera, ez oaingo hau behera juntzaio, beste aukera bat ikusi du hor, baino... Bueno, deja da botatzek esan duna leno ez. Hori daukela batzukatea bestek ez. Gainen izan balitz, tanto zen, Baina oso urruti zeuden ja. Baina Marta eta... Etzun espero Martake aurre joatea. Baina igual aurreko partidun esan duna ez, bueno, betikoa. Gainen ateatzen denen txalota hoi garrena, eta hor berriz galtzen denen pena ez, galdu izanana, eta bueno, 19-22 aberaxa hor txeukiko du, eutxindioa behintzat, oain eguneratuko ditue horre, txailkapenak, baina aberaxa horrekin bizik seituko lukea, baldin da bi partiduk irazibuko balitue, gelditzen zaizkionak, iruna empatatzea badaolako. Eta oso berri ona, bikote urdinentza, eta azkenen bigarren puntu lortu due, Maite eta Olatz 3 puntukin daude, baino esan duen bezala iganden elkarren kontrakoa du, ez? Orduan partidu hori bai izango dela Maitek eta oso garrantzitsua. Edo berdinketa puntutan izan leikelako. Emozio emate jo horrek beti ere. Azkenean, puntua eta partida urdin, Marta Gomez eta Naro Agirrek irabazi due partidu hau. 19-22. 19-22. Eta, hoxe, eindako tantotan ez dago alde handik, baina galdutakotan azken... Eta hori eguneratu eta pixkate hori ez, aberaxakin hortxe mantentzen diela, orduan berriz berdine pasako dela, ez? Bizik daudela, bi partidu irabazi beharko lituzkea, bai, Aranburu Mendiburuk, aukeratxon bat izateko, biek ate beharko lituzkea. Beak irabazi eta Maitek eta hoxe. Maitek eta gelditzen zaizkioan bik galdu ezkeo. Eta Gomez eta Gerrek, horre aukera gehiago, ez? Batez igandeko aukera hori ikusita. Esan bezala, ez da oandikan ezer erabakita sailkapena Ibeira laugarren postu hortako, batipat, eta gaur nik uste gustora izango ala bikote urdina aspaldin puntuik lortu bezan, eta naizta partidak gortu eta askotan hor gelditu dien 22. atarian, gaurko hontan lortu due, ea zer dioen. Bueno, zorionak neskak. Eskerrik asko. Sufritutako puntu, hor tarte baten ematen zuen markagailu aldein ezin duteala, eta zuen aldera ematen zuen bideratuta zeola, baina bukaeran berriz sufritzea tokatu zaizue. Bai, Otabira jago arte partida irekia zeon. Behaiek oso ondo aizian defenditzen, da bukera arte ez da hemen ezer irazeta. Bueno, Naroa gaur, erosio igual ikusi zaitu, esan behartu zaituela ere bai, baina, nik uste bieke partidu oso serioa eta sendoa induzuela gaurkoan. Gaur egia esan hankakin hobeto bili naiz, hor bukera aldian ja mindu zait, baina bestela partida gehiena minigabe indet, eta nik uste horreke konfiantza gehiokin jotzi egitezila pelota. Eta Marta, egia da, beste partidutan, baina gutxion ikusten duzula gaur, osongi erabakita tantoro eta pilotaka daro ze jokaldi nahi zinun, eta zure aldetik partidu ona induzula. Bai, egia da, es verdad que no ando muy bien de la espalda y pues eso me quita un poco la confianza de hacer las cosas y tal, pero bueno, al final... Gertatzen den, animo. Eskerrik asko. Gertatzen den, animo. Eskerrik asko. Neskak, beste behin, partidu gorra, eta berriz ez, tanto gutxin galtan gelditu zate, baina gaurkoan azkenen galtzea goktu da. Bai, azkenen
Partidu asko eukitu gola, beste batzuk gehiago bat galdu duna, baina gu dana ematea etortzea, egia nire horri bal zaitu naizela horren nula asko asmatzen, baina sai hauea buelta ematen da tanto batzu gehiago egiten, da eta denak ata die eta horrekin Hoxe Natalez, igual hanek bai eskuinekin ikusit gehiago gozatzen, baina hor bukatzeko garaien zuzalantza gehiokin, eta igual hortxe aldea ez, beraiek igual sendoxio indakoak igual hainbeste ez, baina utxe egitea gehio pilatu zuela zuek bien arten. Bai, hoi da, azkenen hane gaur oso ondo ibiliak, izonak emate zizkion, da dejadak eta moitze zituen asko, eta ni egia sai hau naizela, joku egiten sai hau naiz, eta egia eskerrakin asko bera eta juntza ezkitela, eta gero ja nukela konfiantza eskubizo pelota bukatzeko, eta behaiek oso ondo ibili hortan, dan altxatze zuen, da behai zorion du. Bueno, hane, hoi da ez, nik uste gaur behintzat eskubikin gehiago sartu zala eta gehiago gozatu zula pilota eta luzature bai ez, eta gero arerioak tarteka dejada horrekin nasi askotan. Bai, gaur gustora ibili naiz bai eskuinakin eta bai eskerrakin. Azkeneko partidodan igual ez dut hainbeste gozatu eskuinakin, baina gaurkoakin konten. Bueno, txapelketa luzea izateko ixe badauke ez, guantxe sailkapenai behide onga, eta nola partidu asko bukatu ituzuen oso gutxira, aberaxak eutxite izue ez, eta orduan, egida lan zaiek dauzkezuela, baina 2 puntuk ateezke, beti aukera txomak gelditzen zaizu, hasi que, bihar beste aukera bat, txapelketa 2 puntuik lortzen saiatuz bukatzeko. Bai, orai guk uste disfrutatzea dela gure helburua, 2 puntu horiek lortzen baitugu, hobe, baina gaurko sentsazioekin akitzen baitut azkeneko partidak, nila konten indako txapelketakin. Oso ongi bihar beste aukera bat, bieke, hasi que bihar ikusko ga, elkar. Hore da. Gaurko 2 partidok hauxe, bukaera, aurreneko partidun bukaera arte hortxe jundia, baina azkenen aurretiken jundia gehienien bikote urdine salkapenen aurreneko puztun doaren horiek, eta pean partidu txukure inez, behentzako puntua, berrize. Edela da ez, nik uste 2 partiduk oso nahiko antzekoak ikusitula ez, pixko bat kantxera jartza edo pixka kostatzaioala, tentsioaren abaritzen zela kantxan, baina asko daula jokoan ez, azkenen txapelketa bukaeran gaude, horra aurkeztu ginunen ematen zuen jardunaldi asko ziela, baina goaz aurreaka ez, eta gaurkoak denantzate garrantzitsuk ziren, nik uste tentsiori igarri dela kantxan, eta gaurkoak eman behartzuna, eta asteburu bete-betea daukegu ez, gaurkoa hemen, baina bihar Getarira joanenga pozik, beti guztua joaten galako, eta beste lehen mailako beste 2 partidu ez, ikusteko aukera paregabea, oiana gure bertan izanenga goingoan jokatzen, gogotxu, egia esan partidu horrei ekiteko oskoz eta arrastian kontra, eta beste partidun, berriz Natal eta hanek errepikatuko due, Barrokal eta Perezen kontra, eta horire ikustekoa izango da ez, Maik eta Alejandra Kaste bateko atxedena eukidue, ikusiko du nola itzultzen dien, baina 2 partidu paperen gainen politiek, egia da Getariko pilotalekua ez dela pilotaleku erresa, oso pilotaleku azkarra delako, eta hor partidu... Erasuen asmatzeunak asko dauke irabazteko, eta partidu azkarrak ikusten diela askotan. Baina, saiatuko pilotari guztike daukeun hobena ematen, orduan, plazer baduzue. Altxaldeko 5 aurrea, antxe izango geha, Getaritik, zuzenean. Hoxe, eta bitarten, Gabona pasa. Gabon.